Egin dugu ekintza koordinatu hau greba batzordearekin, grebak babesten duelako edo greba aldarrikatzen duelako zaintza sistema publiko bat, eta zaintza sistemaren barruan ikusten dugu erronkandia gura osoan osasun zentroa. Eta RTX-ek darama hilabete batzuk osasun zentroaren alde borrokan, eta orduan iruditu zitzaigun ekintza polita bateratua egiteko, eta bide batez egoera erreala ikusgarri egiteko. Orduan etorri gara gaur goizean, pizka bat egoera erreala salatzeko, ikusteko jendeak nolako ilarak sortzen diren zita bat eskatzeko, zer nolako gauzak jasan behar izaten dute hitzordu bat hartzerako orduan, batzutan ilara luzeak ez dira soilik baizik eta etzen diren erako mostradorera bat ez daukate hitzordurik, eta orduan pizka bat ilara hori pizka bat amenoago egiteko, erabaki dugu kafea banatzea eta bide batez egoera salatzea.